Kaixo guztioi, bideo honetan ja ariketa bat egingo dugu. Ariketa honetan lehenik eta behin idatziko dugu zein den erreakzio kimikoa, gero deituko dugu, eta azkenik ikusiko dugu zein den egiten diguten galdera. Baina hasiko gara hasieratik. Dipotasio trioxido karbonatoa markatuko dugu, hau bai, delako gure, delako gure lehenengo konposatua. Jarraitzen dugu eta esaten dugu karbonoarekin erreakzionatzerakoan karbonoa. Karbono monoxidoa eta potasioa sortzen du. Karbono monoxidoa eta potasioa. Dauzkagu ja lau konposatu. Punto. Gero, dipotasio trioxido karbonatoa eta batek pentsa dezakeen. Hemen esan digute beste konposatu bat, baina ari da hitz egiten aurretik komentatutako bati buruz. Azkenan hemen planteatu digute gure reakzioa eta hemen ikusten duzue. Ematen digute informazioa zenbait konposatuei buruz eta galdetzen digute informazioa beste konposatuei buruz. Erreakzio kimikoen ariketak edo ariketa esteikiometrikoak beti izaten dira horrela. Planteatzen digute reakzioa eta gero informazioa konposatu bati buruz eta galdera beste bati buruz. Basiko gara lehenik eta behin erreakzioa idazten. Ikusiko dugu zeintzu diren konposatu hauek. Hemen daukagu dipotasio trioxido karbonatoa, karbonoa, karbono monoxidoa eta potasioa. Eta esaten digute hauek biak erreakzionatzerakoan, beraz erreakzionatzerakoan horrek esan nahi du erreaktiboak direla, hau izango da erreaktiboa eta hau izango da gure bigarren erreaktiboa, eta esaten digute lortzen dugula, sortzen ditu karbono monoxidoa eta potasioa. Hauek izango dira beraz gure bi produktuak. Beraz idatziko dugu erreakzio kimikoa. Beraz, joango gara doitzera, begiratzen dugu. Zer daukagu alde bakoitzetik. Hemen erreaktiboetan potasio dauzkagu bi, ezta? Horrelako bi. Karbono daukagu hemen bat, eta hemen beste bat, guztira bi. Eta oxigeno dauzkagu hemen 3. Erreaktiboetan daukagu potasio bat, karbono bat, eta oxigeno bat. Egingo dugun lehenengo gauza, izango da potasioa, hemen bi dauzkagu, eta hemen bat. Orduan, bat hau bi bihurtzeko egingo duguna da, hemen aurrean jarriko diogu bi. Jartzen diogu hemen bi, beraz, hau bihurtzen da, bi batean, oso ondo. Eta bestetik ikusten dugu oxigenoaren kasuan, hemen dauzkagula 3, eta hemen bat. Jarriko diogu hemen 3 bat, eta horrela izango ditugu 3 karbono eta 3 oxigeno, jartzen dugu hemen 3, beraz, hau bihurtzen da 3, eta hau baita ere bihurtzen da 3. Lortu dugu bi zenbaki hauek eta bi zenbaki hauek berdinak izatea, baina hemen dauzkagu bi eta hemen 3. Jarraitzeko zenbaki bat edozein hemen eta zenbaki bat hemen. Hemen jartzen badugu zenbakia, potasioak eta oxigenoak baitera aldatuko dira, beraz berriz ere hasi beharko gara prozesuarekin, beraz kapazak bagara zenbaki batekin hemen jarrita guztia berdintzea, oso ondo. Hemen daukagu karbono bat, hemen jartzen badugu bi, lortuko duguna da alde batetik hemen bi karbono izatea eta bestetik hemen bat, beraz bi gehi bat 3, hautatzen dugu eta bihurtzen da 3 batean. Eta honekin lortu dugu bi, 3 eta 3 zenbaki berdinak izatea, beraz erreakzioa doituta dago. Beraz lehenengo zatiarekin bukatu dugu. Orain bigarrena, eta hemen agertzen dira gauza berriak. Esan dizuet bezala dauzkagu ja erreakzio kimikoak eta emango digute konposatu bati buruzko informazioa edo datuak eta beste bati buruzko galdera. Beraz, identifikatu behar dugu noren informazioa ematen diguten. Esaten digute, dipotasio trioxido karbonatoaren 2,4 mol erreakzionarazi gero. Horrek esan nahi du, ematen digutela informazioa honi buruz, beraz, kolore berdearekin markatuko dut. Eta esaten digute, zenbat mol karbono monoxidoa eta zenbat mol potasio lortuko ditugun. Beraz dira bi galdera ezberdin. Alde batetik galdetzen digute karbono monoxidoa eta beste alde batetik potasioa. Banan egin behar dugu. Hasiko gara hemetik karbono monoxidoarekin. Beraz ikusten dugunez, honi buruzko informazioa ematen digute, honi buruzko galdera egiten didate. Hemetik abiatuta, ona heldu beharko naiz. Galdera da, zelan heltzen naiz, zelan erlazionatu dezaket 2,4 mol hauek honen molekin. Idatziko dugu lehenik eta behin datuak. Orduan, hemen klabea da hurrengoa. Eskatzen digutena direla molak eta galdetzen digutena direla molak. Molak eskatzen digutenean zuzenean kalkulatu dezakegu eta erabiliko ditugu dira koefiziente esteikiometrikoak. Koefiziente esteikiometrikoak dira zenbaki, konposatuen aurrean agertzen diren zenbakiak. Hain zuzen ere, doiketa egiterakoan jarri ditugun zenbakiak. Hauek dira koefizienteak. Orduan,
hau ometik ona heltzeko ikusiko dugu zer den idatzi behar duguna. Honela egiten dugu. Lehenik eta behin jartzen dugu ematen diguten datua. Datu izan da 2,4 mol, bai, dipotasio trioxido karbonatoa. Horrela jartzen dugu. Ondoren bider eta zatiki batean. Bean jarriko dugu hemen daukaguna. Dipotasio trioxido karbonatoa eta goian jarriko dugu lortu nahi duguna. Bean daukaguna eta goian lortu nahi duguna. Eta ze zenbaki jarriko ditugu hemen? Hain zuzen ere hemen agertzen direnak. Ze zenbaki agertzen da konposatu honen aurrean erreakzioan? Nola ez denez agertzen, horrek nahi du bat dagoela hor jarrita. Horregatik jarri dugu hemen bat. Ze zenbaki agertzen da karbono monoxidoaren aurrean? 3. Hemen jartzen dut 3. Beraz, ni hasieran honelako 2,4 mol badauzkat datua biderkatzen badut zatiki honekin, 2,4 bider 3 zati bat emango diena da 7,2 mol zerenak lortu nahi ditugunak karbono monoxidoa. Prozesu honi nik deitzen diot tunela. Honi, hemetik ona joatarena deitzen diogu tunela. Bakarrik da modu bat azaltzeko gero ariketak aurrera joan ala gero eta zailagoak izango dira, orduan hau bezalako hizkuntza bezalako bat erabiltzen dugu, elkar ulertzeko, baina asmatutako zerbait da. Orduan, nik dauzkadanean konposatu baten molak eta beste konposatu baten molak lortzeko tunela sortu behar dut. Eta tunela da, hain zuzen ere, hau, datuak, bider, koefiziente estekiometrikoak, bakoitzari dagozkion zenbakiak jarrita. Eta hau izango da, gure lehen emaitza galdetzen digute zenbat mol karbono monoxidoa, erantzuna izango zen 7,2 mol karbono monoxidoa lortuko ditugu, hauek hasieran erabiltzen baditugu. Oso ondo, baina ariketak baita ere galdetzen digu zenbat mol potasioa lortuko ditugun. Beraz, saiatu zuek egiten orain, paratu bideoa, saiatu zuek egiten orain ikusitakoarekin, eta ea ulertu zuen edo ez, eta nik egingo dut oraintxe bertan. Bueno, horrelako zerbait eman behar dizue. Kasu honetan tunela luzeagoa da, hemetik ona joan beharrean, hemetik ona hartzen du nahi dugu, datuak moletan ditugu, eta moletan eskatzen dizkigute, molak ez badira ematen dizkiguten datuak, ikusiko zue zerbait gehiago egin beharko dugula, baina hori hurrengo bideotan azalduko dugu. Datua jartzen dugu, biderkatzen dugu, konposatu bakoitzaren aurrean dauden koefiziente estekimetrikoarekin, bai, hemen datua, hemen daukaguna lortu nahi duguna. Daukagunaren aurrean agertzen den zenbakia bat da, lortu nahi dugunaren aurrean agertzen den zenbakia bi da. Egiten badugu 2,4 bider 2, emaitza izango da 4,8 mol potasio. Eta hau izango zen, zelan egiten den ariketa hau. Erreakzioa idatzi, doitu, eta ariketa honetan ikusi dugu tunelak zelan erabiltzen diren, molak zelan erlazionatzen diren eskerrean, reaktiboetan eta produktuetan dauden konposatuetan.